irudiaren munduak bizi gaituen honetan, eta dena irudiz kontatzeko ahaleinera mugatzen momentu honetan, ikus entzunezkoen mundua ezagutzen hasita, jabetu nitzela eta jabetzen naizela ikus entzunezko ezkontza hortan, ikus gauzak egiten diela entzun gauzak bainoago. Ikus entzunezko produktu batean, ez produktu hitza etzaidan gustatzen kontakizun batean, ikus entzunezko kontakizun batean, gero eta nabarmenagoa da ikusari ze garrantzia ematen diogun eta zeinen garrantzia gutxi ematen diogun entzunari. Hainbeste, iritsita dago momentu bat, zenbaitetan nahiago izaten dudana ikus entzunezko bat ikusi bakarrik egin, belarriak estalita, belarri eta datorkidan ia guztiak min egiten dialako. Eta ez arrazoi konkretu batzuengatik, batzuetan da soinu kalidadeagatik, beste batzuetan da entzuni tokirik topatu ezina, ikus horretan, eta askotan da hitzaren erabilera.